Matrikula zabalik dago Gernika Lumoko segundo eta musika eskolan. Ikastetxeak prestakuntza instrumentala eta taldekakoa eskaintzen deutze, 4 eta 89 urte bitarteko ikaslei. Iraiaren batetik, 19 bitartean izango da izena emateko EPEA. Gernikako udalak 2025-2026 ikasturterako matrikula EPEA edegi dau, segundo eta udal musika eskolan. Izen emateak iraiaren batetik 19 bitartean egin ahal izango dira. Eskaintzan banakako instrumentu eskolak eta talde instrumentaletako prestakuntza sartzen direla adierazi dau Gernika Lumoko udalak. Gainera, ikastetxeak hainbat tresna probetako aukera ematen dau izena emon aurretik. Ikaslei euren gustuetara gehien egokitzen dana aukeratzen laguntzeko. Matrikula 4 eta 89 urte bitarteko entzat da, eta zabalik dago musika praktika herritar guztiei hurbiltzean du helburu. Deialdi bat egin dute horretarako, eta udalak ekimen honetan parte hartzera eta musikan ikasteko eta gozatzeko aukera partekatu aurkitzera animau dau. Informazio gehiago gura izan ez gero, zentroagaz harremanetan jar daiteke pertsona oro, 9462602 telefonoan, edo idazkaritza@segundolaeta.net elbide elektronikoan idatzi daiteke.